Gaurko osasuntsu eta pozikeko programan ile eta azazkalei buruz arituko gara. Eta hauek nola izan osasuntsu eta sano. Eta horretarako, Irati Ruiz, medikua dugu gurekin platoan. Kaixo, Irati? Kaixo, itxaso. Hortuan, azazkalak eta ilea. Bai? Batzutan ere kezkatzen gaituen zerbait, ez? Bai, antza denez, bai, geroz eta gehiago eta estetikari... Lotuago daudelako, batzutan ez, horretan erreparatzen diogu, batzutan... Eta garrantzia ematen diogu. Hori da. Baina, azkenean ilea eta azazkalak ere badira gure osasun egoeraren, ez? Espresio bat, hori da, seinale bat. Eta orduan, ze egin behar dugu ileak eta azazkala osasuntsu mantentzeko, biotinan aberatsak diren elikagaiak jan. Hori da, biotina bada B-zazpi bitamina, eta zein elikagaietan badaukagu adibidez biotina, arrautzetan, fruitu lehorretan, aguakatean, horrelako elikagaiak badira B-zazpi vitaminan aberatsak, eta horrelakoak jatea gomendatzen dugu orokorrean. Eta adibidez, ilea eta azazkalak gaizki ditugunean, nola konturatzen gara? Apurton direlako erresago? Nik erantzun dut pixka txuri hori ikusten dugunean ere? Hori da, marratxo txuriak edo orban txuriak badauzkagunean azazkaletan, gero ere ilea lehorra daukagunean edo auskorra daukagunean, asko erortzen zaigunean, distirarik ez daukanean, horrelakoek ere pentsarazten digute azazkalak eta ilea ez daudela osasungarri. Eta azkenean horrek ere badago erlazionatua hori ere B-zazpi edo biotina faltarekin, ez? Gabeziarekin, bai. Gero, baita ere, batzutan estetika kontuengatik ez nire azazkalak margotuta ditut, ez? Kimikoa jartzen dizkiogu, ez? Ilean, ez? Tindatu, ez? Eta horiek ere, ekidituako genituzke, ze puntutaraino? Baietz esan behar dizut itxaso. Azkenean azazkalak margotzea edo ileari amoniakoa daukaten tinteak jartzea gisibarekin, inkluso azazkalak kentzeko erabiltzen dugun azetona, ez dira gauza hauentzako osasungarriak, ez? Eta egiten duguna bada ilea eta azazkalak kaltetu gauza hauek erabiltzean. Eta horregatik komendagarria horrelako produktu kimikoak ez erabiltzea. Eta gero oso modan daude azazkal, nola esaten da, betiko direnak ez, baina luzerako direnak ez. Ez nago oso jarria azazkal horietan. Eta eske... Gelarekin edo. Bai, horrelako zerbait, eta entzun dut, horiek oso kaltegarriak izan aldirela. Bai, azkenean egiten dutena bada azazkala ahuldu zen. Horiek jartzeko egiten dutena da azazkala limatu eta kentzen dio indarra, sendotasuna eta egiten dute azazkala auskorrago, ez? Eta horrelakoak erabiltzea ez da gomendagarria. Eta zertarako behar ditugu azazkalak sano izan? Ez bakarrik azazkalak sano edukitzeko, baizik eta orokorrean gu sano egoteko, ez? Azazkalak gaizki edukitzeak, esan dudan bezala, badago erlazionatuta vitamina falta batzuekin. Eta horrekin erlazionatuta dagoenez, oso garrantzitsua da osasuntsu mantentzea eta azazkalak ongi edukitzea. Eta azazkalak ez bagenitu, orduan gaixotasun gehiago izango genituzke, edo baita ere protekzio moduko zerbaita gure gorputzean, edo... Bai, protekzio bezala erabiltzen da, ez daukagu bakarrik ilea buruan, beste hainbat tokitan daukagu. Claro, bai, bekainak eta... Hori da, protekzio bezala erabiltzen da, isolatzaile termiko bezala, ileak funtzionatzen du isolatzaile termiko bezala, eta adibidez neguan beroa mantentzen laguntzen dugu. Bai, eta gero ere... badago erlazionatuta, adibidez, badago gauza bat badela efluvio telogeno, erortzen dela ilea eta badago erlazionatuta estresa bezalako momentuekin. Sintomekin ez edo bai. Eta adibidez estresatuak gaudenean edo osagai falta daukagunean, ileak eta azazkalek ematen digute pista bat, zerbaitek ez duela oso ongi funtzionatzen. De hecho, ni ezagutzen ditut gizon batzuk buruso hilatu direnak estresagatik. Ze batzutan ere hori estresak bapatean ez, bukatzen du... Ilea erortzen da, azkenean, esan dugun bezala, ilean eta azazkaletan ikusten da, agian
zentratzen gara gehiago bere alde estetikoan, baina erakusten dutela gure osasuna nola dagoen, ez? Eta adibidez, estresatuak gaudenean ile asko erortzen baldin bazaigu, pentsatu behar dugu, agian ez gaude uste dugun bezain ongi edo agian zu ez zara estresatua sentitzen eta ile erortzen zaizunez, agian pentsatu behar duzu. Bai. Eta gero badaude, ez dakit, vitamina edo gehigarri batzuk ez, horiek gomendagarriak dira hartzea, edo hobe dago odol analisi bat egitea eta beste modu batez kudeatzea asuntoa? Gomendagarriena zer da? Odol analisi bat egitea, ikusteko zein osagarri falta zaizkizun eta zuri zehazki falta zaizkizun osagarriak emateko. Azkenean osagarriak hartzeagatik. Bai, sozietatean badago onartua osagarriak hartzea, baina bai osagarriak hartu behar direla gauza batzuen falta dagoenean. Horregatik odol analisien garrantzia. Eta hartzen baldin baditugu gehigarri gehiegi, hau da, vitamina eta ez zaigu falta, gero eragin txarra izan dezake gure gorputzean? Bai, azkenean gehigarriak gehiegi hartzen baldin baditugu zerreta daiteke toxizitatea, gehigarri horiek toxizitatea sortzea, ez? Eta azkenean horiek gure entzimak eta altera ditzakete eta gure gorputzaren funtzionamendua ere kaltetua ikusi daiteke. Beraz, kontuz horiekin. Bai, kontuz gehigarriekin eta bakarrik hartu behar dira gehigarriak behar ditugunean. Odol analisi baten ondoren. Eta medikuak, nutrizionistak edo, osasunean profesionala den pertsona batek gomendatzen baldin badu. Mila esker Irati, gaurko informazioagatik. Plazer bat itxaso. Eta hurrengora arte. Superelikagaiak edo elikagai nutrientez beteak dira eta osasunaren prebentzioan funtsezko rola jokatzen dute. Elikagai hauek ohiko elikagai batzukin alderatuta nutriente eta antioxidatzaile ugari dituzte eta horrek hainbat onura ekartzen du. Osasunaren defentsa hobetzen dute. Superelikagaiak hala nola berde lehorrak, frutak, fruitu lehorrak, haziak eta arrainak antioxidatzaileak, vitaminak eta mineralak eskaintzen dituzte. Gorputza babesten duten eta gaixotasun kronikoak prebenitzen laguntzen duten elikagaiak. Hidratatzea eta esteen funtzionamendua hobetzen dute, elikagai hauek zuntza eta ur eduki handiak dituzte. Eta horrek digestioa erraisten du eta esteen osasuna zaintzen laguntzen du. Inflamazioa murrizten dute. Superelikagai batzuk, hala nola, kurkumak antiinflamatorioa naturalak dira eta horrek giltzurrunetako edo artikulazioetako mina eta onaz eta tensioa murrizten laguntzen du. Adibidez, naranja, frambuesa, eskarola edo antioxidatzaile aberatsak dituen kalea, superelikagai arruntak dira eta horiek eguneroko elikagai plangintza batean sartzea lagungarri izan daiteke osasunaren prebentzioan. Superelikagaiak eguneroko elikadura ohituretan txertatzea funtsezkoa da osasuna babesteko eta gaixotasunak prebenitzeko. Oraingoan, nola mantendu ditzakegun elikadura ohitura osasuntsuak epe luzerako errutinan eta zer estrategiak erabili ditzazkeen horretarako puntualizazio batzuk esango dizkizuet. Nola egin daiteke elikadura ohitura osasuntsuak epe luzerako errutinan? Bueno, pues pauso aldaketak egitea da giltza. Batean ez da aldatu behar ohitura guztiak, ezin dira aldatu egun batetik bertzera. Errutina egokia sortzea ere garrantzitsua da. Ordutegi finkoak jartzea, janaria prestatu eta kontsumitzeko. Planifikazioa funtsezkoa da. Hasteko menuak eta erosketak aurretik prestatzen laguntzen du. Janari anitz eta orekatuak aukeratzen askotariko nutrienteak jasotzeko. Zein estrategia erabil daitezke motivazioa mantentzeko eta osasuntsu janari aukerak oinarrizko ohiturak bihurtzeko? Helburu argiak eta errealista jarri eta lorpen txikiak ospatu. Laguntza soziala bilatu, familia eta lagunen artean.
Barietatea eta plater gozoak prestatu, janaria aspergarriaz bihurtzeko. Autozaintza praktikatzea eta denbora ematea sukaldaritzari ere garrantzitsua da. Zein zailtasun ohikoak daude elikadura ohitura osasuntsuak epe luzerako mantentzerakoan eta nola gainditu? Motivazio faltak edo jarrera okerrak honek oztopatzen aldigu prozesu hau eta horretarako helburu berriak ezarri eta indartzen jarraitu behar dugu. Denbora eskasiak, planifikatu aurretik eta prestatu otordu azkarrak eta osasuntsuak. Alde sozial edo inguruko presioa, komunikatu zure asmoak eta bilatu babesa. Eta aspertzea edo monotonia. Errezeta berriak probatu eta plater berriak sartu. Pulak, txinap edo dominada egiteko, askotan arazoa da, ezin dugula gure pisua altxatu. Eta orduan badaude, era asko laguntzako edo arinago egiteko eriketa hau. Normalen abitzen dira gomak. Niri segit asko gustatzen, ze normalean gehien kostatzen dena da ateratzea pisuarekin postura honetatik, erabat zuzenean dagoenean besoa. Eta gomak egiten duena da asko lagundu hemen eta gero oso gutxi lagundu bukaerako partean. Modu bat indarraren aplikazioa kudeatzeko da TRX-ekin edo anilekin lagunduta. Torren egingo duguna jarri altura batean, non bekaldean gaudenean besoak erabat zuzen daudela, jarri ditugu hankak erabat gurutzatuta edo nahi baduz horrela, baina ni ustut horrela indarra gutxiago egiten dela, eta hemendik egingo dugu indarraia hasi egiten hemendik, eta ezin badut igo, orduan indarra egingo du pizka bat hankekin, baina ni txango naiz esango dudana ze indarra egingo dudan besoekin eta zer hankekin. Orduan, ni nahi badut egitan landu ondo besoak, egingo dute indarra oso gutxi besoekin, eta aldudan guztiena indarra gutxi hankekin eta alduan guztia besoekin. Honera, heldu arte. Eta gero, kontrolatu jitxiera ere. Ondo indezake dela honeaino eta hemen jazin dugu gehiago, orain hanketako indarra pizkata beliko dut igotzeko honeaino. Edo adibidez, egin dezaket bi ondo eginak horrela, normal, bi, baina igual ja hirugarrena, igual ezin dut. Orduan geratzen ez hemen eta hankak ipini eta pizka bat lagunduta. Eta jarraitu dezaket lan egiten hemendikan. Azkenik, kontzientzia posturala eta gure gorputzaren kontzientzia lantzeko ariketa txikiak egingo ditugu. Orduan, zutik jarraiko gara ispilu baten aurrean. Horrela, begiratu dezakegu gure gorputzaren ezberdintasunak. Aldaken alborako inklinazioa, sorbaldaren gora eta beherako ezberdintasunak, gure buruaren alboetako mugimendua, eta horrela erlazio hobeago bat izango dugu gure gorputzarekin. Hago gain eta gero jarri gaitezke zutik ere bai eta begiak itxi. Gure ekilibrioa eta lantzeko ariketa da. Begiak ixterakoan begiratu behar duguna da gure gluteoak, gure sorbaldak, gure besoak eta abar kontrakzioan dauden edo ez. Eta ekilibrioa muskuloen kontrakzio gabe bilatu behar dugu. Horrela, 10, 20 edo 30 segundu egon gaitezke. Arnasketa txikiak egin, sudurretik eta ahotik botata. Kontutan hartu behar dugu, gure gorputza sistema bat dela, eta sistema horretan daukagula fisikoa eta mentala. Batez ere ez, bi elementu importanteenak izango lirateke. Rutina bat mantentzeak zer esan nahi du? Lehenengo, gure biziraupenerako minimo horiek bete behar dira beti. Zenbat egin behar dut lo, noiz jan behar dut edo horrelako beharrak, gero daude kirola,
harreman sozialak. Horiek guztiak orekatzeak laguntzen du gure osasun mentalean. Zergatik, fisikoki orekatua daukadalako gorputza, ez dago toxiko gehiagirik, ez dago minik, eta horrek, buruari ere lasaitasuna ematen dio, bere funtzioetako bat hori detektatzea delako. Gainera, egoki egoten baldin banaiz ia egunero, buruak ere badaki zer gertatuko den gaur, ze ordutan noa ohera, ze ordutan noa lanera, kontrola, ezta? Nolabaiteko kontrola segurtasuna nabaritzen du eta ere horrek lasaitzen du. Eta azkenik, gure pentsatzeko erak oreka horretan ere eragingo du. Eta, errutina horren barruan ere sartzen alditugu elementu txiki batzuk, hori esan duguna hausnarketa egitea, ikusteko zertan nagoen ongi eta zertan hobetu behar dudan, noiz behinka nire gorputza begiratu ikusteko lasaitu behar naizen, minen bat daukadan, kontzientzia hartzean nire gorputzaz eta munduaz. Lortzen baldin baditut errutina batzuk mantentzea, bai konduktualak, bai kognitiboak, azkenean lortuko duguna da osasun fisikoa eta osasun mentala, bai? Azkenean gorputz berean dago dena eta oreka hortik lortzen delako. Horri gaituko genituzke, elikadura gero eta sanoagoa eukitzea hobetuko duela ere gure egoera, kirola egitea, harreman afektiboak, eta saio hauetan esan ditugun gauza askoz gehiago, sartu ditugu, eta errutinak batez ere sortzen duena da kontrola eta segurtasuna, bai, konfort zonaldea esaten dena, horrek asko lasaitzen du gure burua, eta beraz, gutxiago estresatzen gara, ez gara egon behar denbora guztian gauza berriei aurre egiten, baizik, más o menos badakit zer egin behar dudan, eta horrek lasaitua sortzen du gure buruarengan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.